Zera ekin da bota behar duten hori? Aritzalde Orubekoa. Lehiaketa publikoa ireki dute lurralde horretarako. Ondo zagok, eskerrik asko Markaida. Bultzada handia emango zio Karralderi, alde guzitatik begiratuta. Ekonomiaren legea da. Mugimendua sortzen. Dirutan, proiektutan, lanean. Hori du kontua, irtenbideak aurkitzea eta proiektuak martxan jartzea. Belbardi bat eta tiro egingo diat. Gaur gabean mugarritako bidean gizonezko bat harrapatu dute eta gidariak ihes egin du. Eta gizonezkoa, hil egin da? Ez, larrialdetara salto dute. Ez dezala berba egin entzun? Berdin zaidak nola egiten duan. Hemos dado.